hartzea, ematea da. Xabaltx taldea daukau gurekin, ibilbide luzea musikan indakoa, 82 bueltan hasi zian sortzen, 84an hasi zinen, lehenengo diskoa 84koa da, 30 urte pasaia ordutik eta gaur disko berri bat aurkeztera datoz ona, Otxeneara, norabide xuriak, eta galdetu nahi nion, hainbeste urtetako ibilbidea eta gero, zen norabide edo hartu nahi izan dezuen diskonekin. Egunon deneri, bideak 30 urtez, ez da bide bat baizik egiten, ez bada bide guziak hautatzen, batzuk etortzen dira, erortzen dira, ere, orduan, importantena zer da, uste dut beti gogoan eta bihotzean nahikeri bat atxikitzea, 30 urtez, bai, gauza asko gertatzen dira artista baten bizi batean, baita edonoren bizian, orduan. Ez dute janen ere emaitza baten garaia dela. Puntu bat egiteko ere ez, baina xedea hor nuen ingurumen goxo batean gauzak egitea. Eta horra, talde musikari berri batzuekin, eta beti estilo pop batekin lan egin dut, eta aldi hortan pixkat berba goxoago. Primeran, azoka izatea diska berriak ezagutzeko aukera emateun plaza, baita taldeak deskubritzeko are, pentsa kontzertua ikusteutela eta pila bat gustatzen zaiela, nun erosi dezakete diska? Orduan, hor gira irulogoi talau, ez da espres egina, baina irulogoi talau dendan hor. Belarri disketxearekin, atera dugu diska hori, eta orain, bezi luzea egin dezan. Are, goxez gelditze balin baia eta beste kontzertu batea jo nahi balin baute, datarik? Momentuen egonaldi bat egiten dugu Angelun, lau eguneko egonaldi artistiko bat, eta horren emaitza izango da, urtarrilaren 23an. Bale, primeran, gogon izan urtarrilan 23a, baina lehendabizi gozatu gaurkoa, bai zuek eta baita holtzazpin zaudetenok ere. Guazen! Beltz bat atera zauku, nolaz dugu onartu mundu zapalduan, hori xiltasunean, nolaz dugu onartu. Nolaz suntsitu odolez jantziak ikasten liburutan aurrako kerdirenian nundik abiatu gauden. Baten azan
Taupa! Iguzkia eskatzen dugu, ez baita. Eta hori, amets bat balitzoa izik, iguzkia ugaitea. Goazen aintzina. Norabide xuria diskatik ateratzen dugun amets kantua. Eduden kantuenekin bideo klip bat grabatu dugu intimitatean deitzen dena. Bastango mendi eder horietan, naturarekin garenean intimitatean, Odei Barosoren laguntzarekin indugu klipa hori eta YouTubeen ikusten aldo zuen noski, intimitatean, Shabat. Goazen lagunak. Begiak etxi, begiak eduki, begiak behiz etxi, eta zuen nagurak ezarela. Oian isilean, goron dizkoan zera. Zuaitzen artean, ostoekin marea. Laino eortan, izkutuan, esnatzen nintzen. Pizti baten moduan, erotzen nintzen. Urumuina, saltoka, soratzen nintzen.
Solasean joratzen nintzen Zordutana jakitean egotzen nintzen Utsarekin sekretuan Bira, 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 bira Bibaldinen hausasoina egun batez bizitzea Intimitatea hizkuntza berri bat txoriekin ikastea Intimitatea altxobak aurkitzen dira argien arrastoetan Untzak dauden lotan, ortzalaren bisopetan Intimitatea Laminen egoitzan, zerbitzari izenean Intimitatea Lokatza putzu batean, bertsortzeko tenorean Intimitatea Malkoak idortzen dira, aize ufada bat. Ciao! Beste mundu batetarat pasatuko gira, zoritxarrez, garaikide den, lema batekin, baina garaikide ez gure arbasoak imigratu zuten, migrazioen etorkinen inguruan, den kantu bat ikusi zintudanean. Zegatik ikusi zintudanean, tarteka, soilik begiratzen dugulako. Goazen, pat, tete vuid dugu gitaran. Txalo bat beraren zatodai. Egoaldeko lurrak gibelean utzita Erbestetzea da bidea Legarrezko malkoak azkar sukatzen dira Txaropena mesta denean ikusi zintudanean bide Ikusi zintudanean Imotzan dinetan Lekuko bakarlari duzutzeru zabala Ezote eta itogarria Urrunean senditzen duzun argitir dira Ezoteta itxugarria ikusi zintudanean Ibai ertzean ikusi zintudanean Hatz laburetan Zakuren saingak hormen atzean Inoiz abesten gitorrian Kantu madarikatu zikina Nun gordetzen dan oturdina Zuzena, ozena Ratxorain ipara urruntzen da Amets faltsuen xareta hartua Mendeuntako mugalari garaikidea Jadopena nahian ote da Ikusi zintudanean Menditontoretan
zalaik barrantz modua, lekuko bakarra duzu gauotzean, infinitoaren ere suma, paperak didate baldetan, ikusi zintudanean, jantziotoktan, ikusi zintudanean, ilegiotzoktan. Mil esker goxotasunean segituz, tarteka sobera sola segiten da, baina tarteka goxo diren hitzak ele isilak dira. Xabileon, edo pianoan. Ele isilak arroxa usain batek apaintzen ditu gauerdi untan hitz horietan zaurita malkoak sendatzen dira untzen babespean. Ele isilak arroxa usain batek apaintzen ditu gauerdi untan ganbara ubeletan sendatzen dira farolen azpian jolatzen dira. Apaintzen ditu gauerdi untan hitz horietan zaurita malkoak sendatzen dira untzen babespean ganbara ubeletan indartzen dira farolen azpian txoratzen dira. Isilak, ele isilak, ele isilak, ele isilak, ele isilak, ele isilak, ele Segi, mil esker. Goazen beste mundu batetarat, baserri baten historio batekin, Joanes Zaharraren historioarekin. Dio, zer dio
gure Joanes zaharrak. Gurekin baterian itxasutik etorria, Jokin Irungarrai. Txalo bat! Iturri zaharreko Joanes zaharrak. Mainetik altxatu zen eta erran zuen. Zer pasatzen da gure basegia? Bekatua sartu da leiotika. Etxeko oilara teilatu kaskoti, doinu eder batekin, pareko ariteika, zer berri auzoan, lupan ederra duzu lagun miresgarria, oilo larua, sortzen zait berehala. Basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Zer basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Xerria aldizkatu bilakatu nahi luke, kibeleko hanka, lepo atzetik pasa. Stampeari deika, goxa, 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 zer gozamena, Dioniso zen migaina. Zer basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Zer basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Sakurateaz maite mindu da, lupa ederrena eskatu nahi diola. Luna verde eta xuri asko badituela, egin autua eta koka nahi bezala. Zer basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Zer basatzen da gure baseria, bekatua sartu da leiotika. Hau papa! Baseria, leiotika. Baseria, leiotika. Ongi etorri deneri gure baserira. Ongi etorri baseri askatu da. Yo! Zego zamena! Baina gauz on guziek guretzako behinpin bukaera bat badute eta goazen. Azken tituluarekin norabide xuriak gure diskaren izenetik ateratzen dugun kantu bat. 74 standean izanen gira laster. Goazen, mil esker den deneri, soinuan, Iñaki ginuen, mil esker hautseneko teknikalari guziak. Biba zuek, segidezagun, bestan, haupa!
bailea zoriontsu bizi dago aganoen erreinuan etenean argiarekin esnatzean bizi da nahi duen modua antzoki utxean trebatzen zerditzen oholtza gainean sufritzen isilean izanarekin lokatzean bizi da nahi duen modua bakotxaren bidaia sortzen da norabide zurian norberaren ideia sortzen da norabide zurian Tribusten parean, bailen aurrean bizi da, nahi duen moduan bere barne indarra, bera deskubritzea bizi da, nahi duen moduan Gauareli sariate tribusten parean bailen aurrean bizi da, nahi duen moduan bere barne indarra, bera deskubritzea bizi da, nahi duen moduan Mil esker deneri, mil esker bihotzetik.